Bueno, mentxegaz, bitxorrengu berriaz, horrela kontrenadoriaz, gaur horrerak, bat eta bi galdura UPV-en kontra, partido bat emon ban, a priori izango zanela, baina UPV gauzak nahiko gatsi pinitza horrerai, hain beste azeratik, aunque gero horreak rekortan jau, distantziak, 0-2 batetik, 1-2 batea, esen izan dugu garaipena lortu, laguarren porrota segidun, jasoten da bena aurrerak, eta bueno, amentxerak hau aurrerak entrenadori, gaurko partidu batxik adrespen batzuk etxeko. Bueno, bitxor gaurku, laugarren porrota konsegut digu, un jarro da agua fria, gaur kontenu kitxe, dana emozuela, UPV-en kontra, zeuen morun zitazio partinin dan rival bat, eta ezin izazue punto lortu, laugarren porrota segidun. Bueno, pena bat izan da, porque, bueno, gune gendun afizinioire eta geu partikularmente geu jugadorik irabazti, porque, bueno, ja merezi gau, ondo gaz entrenaten, ondo gaz etxen gauza, baina gaur partidu gogorra izan da, kontraxu asko jogatzezan, eta geu baino entxufaua, esan gau, principalmente bigarren gozatizin, askoz geixia onda, eta beran aukerako aprovecharau. Lehenoko partid, karakterizara, aukerak itxi onda zena, bueno, nabarmenena, lehenko UPV keukira hau, Ibañezen bitxartez, bolea baten, ja bosgarren minuture, eta gero aurrera keukira beran bi okazio klaruk, bata Ibai Aramaiona, zentro batea, eta beste bat arritune, da esen izazue portei zaizulatu, da empata zeroa amatxuzue lehenengo parti en un partido de juego muerto. Bueno, bai, lehenengo zatizien, ni pentsagot oso ondo ongazela, eudak eukira lehenengo oportunidade, baina hortik aurrea, geuk eukiroz lau argi, baina ez du jo partire, igual emote ban askotan barru arte nahi gendunela sartu, baina Ibai eukirau, Arritu eukirau, Maikele eukirau bi, eta ezin izan dugu, eta parkatzen da bena, azkanin baki zerrakarren. Ya bigarren partida de Okisono izan da un cambio de tónica, ekipo bisok eukizuez okazio bana, eta gero UPV eukiraz bi aproximazio txan, beran bi golak, bata Tokine, fallo defensibo batea, eta gero Ibañezek utz eta biku sartzen dau barrio bat, eta gero, baina konduro ekiberde zo, ikizu ezela okazio nabarmenenak, batez Ibai Aramaio bitxartez, eta lortu bera premisu, Ibai Aramaio corner batea, 72 minutun, eta gero ja partidu aurra junala, ez dozue eukizue zeuen okazioek, eta ez dozue sortiaz goza, biharren parte baten karakterizadana joko bronko bateaz. Bueno, bai, biharren gozatizin neudan dekara piniako, lehenengo bihar jote bena, porteire gola sartura be, eta hau daia, dekara pinieskio, ondo aprobetxara be. Guke hasiga arrizgaten, gerua eta goraua, eta gerua eta peligro gezi etxegen bai geu eudai, eta bai euda geuri. Euda, biharren oportunidad eukira bena sartu inaben bigarrena, eta guk, aldan eta gezien injogu oportuniak ez du aprobetxaran da guzti, eta bat sartu bakarrik hortxe hongaz, momentu askotan empatin bi eta lortzeko morun beukiroz. Ni pentsatu gaur izan dela partido bat igual kontraxuk, ondarrun jugatu roena, kontraxuk biharrengo zatizin, igual oportuniak ezin eskune, porque gu ja gora jungaz, atzin praktikamente ez gageatu gentiaz, baina, une gendun irabazi, eta eudak asko duken jokun, eta eudaken jabe, aprobetxa eudan oportuniaik, eta, ni pentsatu ez dut esango merezimiento osoaz, baina bai, ni pentsatu eudak aprobetxaen dabela geu baino beto gauzak, eta, hortxera resultatu. Ja horrenguko partidu edo okizionez, jokatzen zue Real Unión ben kontra, bertan Estadion Galen, jokatzen zue, ja dana a una carta, como diría el lenguaje juvenil, no hay tiempo para cagarse, solo
bakarrik balixora irabazti, zeia da bizue lau jornada galtzen, da jute zazen Irunea hori dinamiki apurtzea. Bueno, hau xerak, gure asmu ez, gure asmu irabaztire, eta, ni pentsagot entrenamentuetan ondo gabizela, eta gauza ondo gabizela etxen, baina, resultau birdoz, eta, nik ekusitxe ekipo zelan amatxura den, ondakau pare bat egun jai, baina, barai nize ekipoakaten, barai zen mongoraen, eta barai bihurri paijungoa zela Irunea, irabazteak, arratxe apurtzea, eta pentsagot momentu dela. Ni barai ezatetzutu emaurun, ez ekipoakaten zemate arteko gogudak hauen, eta aztakat izela gotu daik irabazteak jungoa zena. Bitxarrakun berri, eskerrik asko eta sorte hon. Eskerrik asko zeuei.